Joni. Eskerrik asko, Kiap aldizkariaren gonbita jasotagatik. Taula gainetik gertu zaude, baina ez zaude fokoen azpian. Antzerki egintza mundutik ez zautze zaitun jendeak eta zenbat bider galdetzizu, ez alduzu faltan botatzen horre egotea. Bai, begia da pila bat galdetzen ditela jendeak. Eta kuriosoa izango da, baina egia esan oantxe bertan ez bat faltan botatzen. Izango da autu pertsonala izan delako, Nire bizitzakolako aldaketa sakona izan du azken 2 urteetan bereziki, ahurtxo bat edukietelako. Eta, gure lanbideak bauzka oso zailak, baina abantaiak ere. Eta horien artean da, egokitu dezakezula zure bizitzako momentua egiten dezun horri, ez? Eta hemen aukera neukan ez duen nire burua ikusten jira batean holtzan egoteko, nahi luako nire ahurtxoakin egon. Eta hola izan da, eta egia esan, antzeslan batean edozein posiziotik beti da esperientzia osoa berazgarria, eta holaxe izan da. Zaldi Urdina, antzesten edo orkesten ere izarete, Euskal Herrian barrena, arte drama, xut eta deiagu konpainiak urrungo joatetan emanaldi pila dituzue, Hendaian, Lasarte horrean, eta 2020tik aurrera, pila bat saio gehiago. Zuzendari laguntzaile. Zertan datza zurera? Egia da ez dagoela inun idatzita segurazki zer den zuzendari laguntzaile bat, eta gehiago Googlean egiten dugun moduan uste dut egitasmo bakoitzean norberak asmatu egiten dugu gure posizioaz. Zuen erara egokitzen dugu. Gure erara egokitzen dugu, eta beraz, hasi nintzen Zaldi Urdinan zuzendari laguntzaile, ez nekin oso ondo zertan gauzatuko zen ere lana hontan, ez? Baina, azkenean esan dezaket, kasi zuzendaritza lan bat izan dela, deiabun zuzendari aritzen naiz, eta beraz, zuzendaritza lan batek eskatzen duen zehaztasun eta sakontasun gehienarekin saiatu naiz lanean. Zesan nahi duenek, kontzeptua lantzen, historia lantzen, antzeslea laguntzen, pertsonaiak topatzen, eta azken batean lengoaiarekin poetika bat topatzen, ez? Gero ezberdina izan dena da, guzti hori filtro batetik pasa behar izan dela, kasu honetan Simon Fuchs zuzendari denez, bere filtroa pasa behar izan duten ere ideiek, eta netzako kriston erronka izan da hori, izan da etengabeko emankorra izan behar hori, ez, eta horrek kristonarik eta jarri dit pertsonala, eta aberatsa izan da oso. Era berean, jerarkiak edo karguak edo dena delakoa badituz, zuzendaria ordea, baina esan dekeneko lan komunala dela zuena, ez? Bai, igual ohikoa denerako nahiko komunala da. Gero egia da, 3 konpainia garela Zaldi Urdinen parte hartzen dugunak, eta gero bakoitzak, konpainia bakoitzak badauka bere identitate eta izaera propioa, eta ezberdin egiten dugu lana, bakoitzak bere konpainiarekin egiten duenean, gero 3 elkartzen garenean, beste sistema bat eraiki behar izaten dugu, eta kasu honetan, bai, hola izan da zuzendaria, zuzendari laguntzailea, antzesleak, idazleak, musikaria, eta bar. Eta baita ere, lan komunalitateaz gain, zuek oso ohituta zaudete, eta esanguneke 3 konpainiak oso ohituta zaudetela, muntaia, antzezpen lana, ekoizpena, denetik, zuek egitea, ez? Nondik noa dator joera hori? Karo, gu antzerkiren hasi ginen oso gaztetan, deiabun hasieran txotxongiloekin, gero antzerki gestuala ezautu genuen, eta beti oso autogestionatuak, egia esan, bai artistikoki eta bai ekonomikoki, edo autogestiotik jo izan dugu beti, orduan horrek eskatzen duna da, baliabide asko edo tresna asko eduki behar dituzu, eta etengabe ikasten zoazen bide bat da, ez? Ikasten genuen asko 18 urte genitunean, eta oraindik ere etengabe ikasten dugu, ez? Eta egia esan, pentsatuta, egoerak bultzatuta ere izan ziteken, ze bakigu, ez? Euskeraz edozein sorkuntza egitea ez dela bat ere erresa, eta denetik inberrizaten dela, ez? Baina nik uste bai daukala ikusteko asko ere gure izaerarekin.
asko gozatzen dugu antzerkiak eskaintzen dituen arlo ezberdin horietan. Eta gainera ematen digu kiston askatasuna, antzezle naizenean, zentratzen naiz antzerkian, baina idazten nagonean ere aldentzen naiz antzezpenetik ere idazten zentratzen naiz, edo administrazio kontuak egin behar dienean, orduan ere arlo bakoitzarekiko distantzia ere hartu dezakezu tartean behin, eta beraz itzultzen zarenean berriro arlo hortara, kriston gogo biziz itzultzen zea. Probatzeko aukera ere, ez? Eta ausart eta aske ibiltzeko aukera ere, nahiz eta zama bat izan behar bada, beste ikuspegi batetik, baino... Bai, gainera da pixkat, ezakin nori, arkaitzkan hori edo irakurri nion noiz bait, ze ederra den idaztea idazle izan gabe, edo musika egitea musikari izan gabe, ez dakit, igual ez diozulakoen beste presio jartzen zure buruari, ez, eta badeiagun adibidez, hori erabiltzen dugu gure alde, esan nahi dut, antzezlaneko kartela egin behar dela. Posi, naiz grafista edo diseinatzaile profesionala, baina egingo dut, ez? Eta orduan horrek ematen dizu kriston askatasuna, ez dakazulako inongo presiorik edo, ez? Profesionala izate horrek eman dezakena, eta egiten dezu benetan gustoz eta nahi dezun kartela, adibidez, eta berdin arlo guztiekin, orduan askatasuna askoz bizitzen dugu hori bai. Eta zure kasuan hasierara itzulita, zergatik antzerki egintza? Badute galdera batzuk bizitza honetan ez dakit erantzuna badaukaten, Joni. Zu umetan da antzerki egintzan da zenen, eskolan... Bai, gainean nik guztiz... Zure bizitzan erabat presente egondan zerbait da? Bai, da netzako antzerkigintza da leku unibertso natural bat. Beti sentitu dut espazio oso aske bezala eta guztiz naturala niretzat. Eta nahiko konfundituta egon nintzen, ez? Zeren hasieran nola, ausardia bat zen gaztetan pentsatzea, bai, antzerki egingo dut eta aktore izango naiz, lotxa ere ematen zian hori aitortzeak. Eta orduan bide ofizialagotik joan nintzen, eta kazetaritza ikasi nuen, kazetari lanbidean aritu nintzen, pentsatuz, nola, ez? Baina batean, adin batetan, ez dakit, 27 urtekin edo, esan nuen, zertan neniz ni. Benetan, gaina txikitatik naturalki egiten dudan hori antzerkia baldin bada maite dudana, eta bar, eta, ausardia bota nion, eta utzi nuen lanpostu bat, eta bota nintzen piztinara. Bai, beti oso naturala izan den espazio bada, eta gaur egun ere, kasi espazio askenetako bat konsideratzen dut holtza. Ni holtza nagonean, ez dakat beldurrik, ez daukat aske sentitzen naiz, amesteko izateko, beste bat izateko, esperientzia zoragarria da, egia esan. Eta azkeneko Zaldi Urdina antzezlan honetan, lan komunal honetan, eta zuzendari idazle, Igor Elortzak eta Unai Iturriaga guzti, tokaraz banago zantzuela, Igor Elortzak Unai Iturriagarekin batera idatzitako lana, ez? Ez dakit, zuen arteko elkartze horietan, zenbat aldiz idatzi, berridatzi, berpentsatu egin dezue, zenbat denbora eman zenuten, pixkat forma oso bat eman arte? Lan egiten da etapaka. Karo, astapenean, azten gena lehenengo improvisaketak egiten oso modu intuitiboan egiten dugu lana, ez dugu lana planteatzen modu intelektual batean, bai? Eta lehenengo etapak izaten dira oso galduta gaude denak, eta probatzeitu gauzak, improvisatzeitu historia, pertsonaiak, handik jakin gabe, noragoa zen, zeri buruz gutxi gara intuizioa edukitzen dugu, baina ez ze formatan, eta bar. Eta ja lehenengo fase hortan idazleak gonbidatzen dira. Eta bereik ikusten dutenarekin, gure kaos horretan, hasten dira testutxoak sortzen, planteatzen, personaiaren bat argitzen, horrekin gu berriro, beste etapa batean, hilabeteak beranduago, lantzen dugu bereiek egindako materiala, eta berriro jarraitzen dugu lanean, berriro itzultzen dira, esan nahi pixka da, hola, etapaka. Orduan esan dezaket, 3-4 bilkura holtzan bertan, idazleekin ikusteko zer egian sortzen, eta gero bai, Lartzabalera joan ginen Ximunen gurasoen etxera, bi idazleak Ximuntani, eta lauen artean, genuen material guztia esaietu ginela koherentzia ematen, eta testu finala izango zen hori taxutzen edo, lotzen. Uste sobran daula galdera, zalantzak etengabe izango dituzu, ez?
Ba bai, etengabe. Gaina nik uste dut, eta hori seinale oso ontzat jotzen dugu. Galduta egotea eta zalantzak edukitzea, bi bide baldin baditugu eta hortik badakigu nondik den amaiera eta hemendik ez hortatik joango gara. Eta bidean batzutan damutzen zera, esaten duzu, ze kontxogatik aldiro, ez? Galtzen gara, eta bar, baina eske hori da xarma. Antzez lanaren alde, ez? Azkeneko. Hola pentsatzen dugu, eta prozesuaren alde, norberak deskubritzaren alde, zeia bide bat hasten dezunean ja helmuga zein den jakinda, bidea ja, bueno, bai, polita izan daiteke, baina askoz ere interesanteagoa eta abenturosoagoa da ez jakitea benetan nora zoazen, eta saiatzen gera bide horiek hartzen egia esan. Eta azkeneko ikuskizun hauekin, kolektiboan egiten dituzen hauekin, zuek kontziente zarete nolabait langa bat edo maila bat baduzuela edo aurrekari horiekin ikusleia ez dagoela edo zer ikusteko prest, horrek zuen gane presio bat eragiten du, zaildu egiten du sorkuntza lana? Ba, ni neregatik hitz egingo dut, ez dakit taldekide bakoitzak nola biziko duen, baina nik adibidez, egia esan ez, da sincero esate dizut hori, nik adibidez gure karreraren edo hasieran presio gehiokin bizitzen nun. Zeren benetan, bueno, hor bai, iruditzen zitzaidala, karo, muga asko hausten eginela, ez? Galean esaten zigutena, jendeak esaten ziguna, euskera zantzarkia ingo dezue, eta gainera nahi dezue profesionalak izan hortan, eta orduan bazegoen erronka pertsonal oso handia, bazegoen igual hor bai demostratu nahi bat. Demostratu nahi bat ez kriston lanak ingo ditugu, baizik eta egin daiteke, antzerki sakona, euskaraz, eta zergatik ez agian saiatu gaitezke hontaz bizitzen. Hori ausardia handia zen, hasi ginenean, eta orduan bai presio askokin bizitzen nuela nik pertsonalki oso ondo egin nahi nun. Baina gero ja ikusita, gure tokitxoa egin degula lan askorekin eta laguntza askorekin, nik gaur egun igual heldutasunak ematen duen puntua da baita ere, gero eta presio gutxiago sentitzen dut. Eta gero eta igual ere lan pertsonal handia egin detelako berriro ere nire buruari galdetuz zergatik egiten duten antzerkia, eta oso garbi daukat gozatzeko dela, nire burua gero eta gehiago ezagutzeko, kontrastatzeko besten ideiak, filosofia berriak ezagutzeko, orduan, eta gero holtzako momentua gozamen totala da, eta publikoarekin komunikatzeko, elkartzeko foro berrito oso berezi bat. Orduan hori hain daukat garbi eta hain altxor iruditzen zait, superlasai nora eta gozatzera gaur egun bai. Donostian gaude Keller gunean, eta zu Leioparetik ikusten nahi zara Victor Eugenia antzokia. Horko bi saio eginda Gazte-eszenako bostearen ainekoa da, ez? Baina hala eta guztiz ere, zuek jarraitzen duzue egian antzesten. Bueno, ez da hain beste autu bat hori, zuak izu antzerki programazio sistema, komplexua da eta bere ezaugarriak ditu, eta antzerki mota bat programatzen da antzoki batean. Gazte-eszenak bere programazio linea dauka, Victor Eugeniak beste bat, eta gehiago esan daiteke hor gonbidatuak gerala eta horregatik joaten gerela Gazte-eszenara. Egia da, Gazte-eszena oso lekua proposa iruditzen zaidala. Niri beti antzokiak armaila goruntz daukaten horiek ikaragarri gustatzen zaizkit, ze holtzatik jendearen begiak... Oso gertu da, gainera. Gertu daukazu publikoa eta begi guztiak ikusten dituzu hor parean, eta orduan energiak egiten du oso zuzen. Eta antzoki mota horiek asko gustatzen zaizkit, baina Victor Eugenia pasada bada ere bai. Kontua da hori, ez detela inbestetan antzestu, igual Donosti antzerki saria eman digutenean, bai, baina bestela programazio orokorrean euskarazko inbeste gauza ez dira ekartzen. Baina Victor Eugenia pasada bada, kriston akustika daukazu jartzen za holtzaren erdian, egiten duzu, eta marabillosoa. Antzerkiaren ritoa aipatu duzu, musikan gertatzen den bezala. Oso bitxia da, ze Donostiko emanaldi hauetan, sarrera ematea zoaz, eta hor daukazu Simon Fuchs zuzendaria esku horri hau
banatzen bana, ez? Eta zuekarako miresmen bat sortzen nahi izate, hainbeste ikuslengan, kurioso dara ze badago herritu hauetan nolaiteko distantzia bat, hau da, ni aktoreak daude bere tokian, eta ikuslea bestean, baina hemen zuzendaria berak matizu horria, itziteko aukera daukazu, are gehiago, emanaldia bukatuta, barraren bestaldean behaz egoen ere edatekoa zerbitzen, eta Ander Lipusek berak esatzen, aukera izango dugu gero elkarrekin hitz egiteko, eta nolabait ere, ederra iruditzen zait bestalde, hautsi egiten dezuen nolabait barrera hori edo langa hori, ez? Zer jasotzen dezu egun horietan? Eske bidei bada. Bigarren partea da, ez? Antzezlan bakoitzean. Total. Kasi antzezlanaren parte. Azkenean proposatzen deguna da, esan duten bestela, elkarrizketa bat edo elkartopatze bat, ez? Oso berezia eta erritualetik asko daukana, eta parte bat da antzezlana bera, guk eskaintzeko daukaguna, baina ondorengo elkarrezketak eta horrek sortu duen hori ere partekatzea eta guk ere hori bizitzea horren parte bezala ikusten dut. Nik uste hori gure izaerarekin bat doala, pentsatzen dut, denak ibili izan gara kulturelkartetan, herrigintzan, abar, esan nahi modu naturalenean bizitzen dugu hori, baina bai badauka egia da, igual antzerkiak zinearen edo telebistaren eraginez batzutan ere izan duela glamurraren kontu hori. Antzezleen inguruan sortu izan diren, hori igual, helburu komertzialekin edo sortu izan diren olako zea horiek, ez? Hori nahiko urrun ikusten dugu gure realidadetik. Bada gauza bat, eta ikuste zuen antzezlanetan, aktore lana, gidoilariena, bikaina da, eta ez ditut bereizketak egin nahi, baina uste dut jende askori zuen lanean ere, Deiaguren obratan ere, baina netzako txundigarria izaten jarraitzen duena da eszenografiarena. Eta uste dut oraingo honetan ere oso ariketa zaila jarri diozuela zuen buruari eta nahiko airoso atera zaretela, ez? Zenba buelta eman behar diozu horri? Zer ez da gidoiak... Panelak rueda dituzte, gurpilak, ez? Horregatik hainbat buelta, bai buelta asko, ez dut kontatu, baina buelta de xente. Eta izerri asko ere, Bai, hori da pixka bat, nik uste datorrela eszenografia ulertzen degulako proposamen artistikoaren barruan, bai, lengoaia eta batez ere kontatzen denaren poetikaren barruan. Ez dugu ikusten eszenografia elemento adornoko edo bezala, ez? Zerbait estatiko edo apaingarri, ez. Kontatzen du. Baina funtzioa nitz ematen dizkioze oso gauza zehatz eta sinplei. Bai, hori da. Bai, azkenean gu saiatzen gana da antzezpenekin baita ere eta dauden elementuekin baita ere publikoaren irudimenak kilikatzen. Ez dena esana ematen, ezakin nola esan. Bai, esan nuke inspiratzen. Esaten dugu gauzen parte bat. Bai, oso iradokitzailea da etengabe. Hori da gure asmoa, iradoki, ez? Jolasaren bitartez iradoki irudiekin, gertakariekin, eta nahiko genuke publikoa izatea osatzen duena dagoen guztia, ez? Eta ala gertatzen da gaina, bakoitza bere bizipena dauka. Ezagik ze sektoretan, ingenieritzan, magian, baina zuek artista batzuk izango zineten hor ere, hor ikusten dian gauzekin. Ezakit, gusta hartuko nuke magia ikastaro bat egia esan, egun batean untxi bat igual aterako zure omenez, ez hainbesterako, ez, baina bai, ilusio hori bai ematen dula, ez, egia esan, hori, oso antzezpenean txertatua dagolako eszenografia eta laketak eta nola gertatzen dian. Azken antzezlan honetan ere, tramaren inguruan ez dugu, gehiagitzen goz, egon ikan ere jende asko falta da ikusteko, ez. Baina, errito aipatu duzu lehen, nik gero beste galdeatan bota izu, eta orain berri ere aipatu nahi dizut errito horren, zeka normalean zuzeneko batean, kontzertu bat, antzezlan batean, bada nolabait ikuslego papera, rol hori betetzen duen jendea, eta gero dago antzezlanean edo kontzertuan badagoen artista, ez? Zuek obra honetan nolabait zuen bidera ekarri nahi dezue ikuslegoa, ze antzezlanean
nik uste lehenengo minutuetan ikuslegoa ohitu egin behar du zuen proposamenera, eta niri horregatik eribitzea itxundigarria, ze badaude, esango nuke aktore gehienak momentu oro taula gainean daudela horrez, erdigunean. Baina une batzuetan, estenan hitz egiten duten aktoreak dira protagonistak, eta era berean, bigarren mailako protagonistak dira, baina hor daudere aktoreak estenografiaren zati dialako. Osea, aktore biziak estenografiaren zati dira, eta ez dugu asko kontatuko, baina obra ikusten duenak oso ondo ulertuko du, estenan hitz egiten duten da protagonista dian aktoreek eseritzen dian momentu horretan. Hori iritsi zait sekulako, ez? Eta hor zuek nolabaiteko lehenengo minutuetan ikuslegoari esaten nahi izate lehenbizi ulertu beharko dezue guk hemen zer proposatzen dugun. Eta hori zuen aldetik bada ariketa oso interesgarria eta nolabait ikuslea bideratzen nahia, ez? Total, bai. Gu beti hola gainera egiten dugu lana, iruditzen zaigu lenguaia mailan beti haratago joan nahi izaten dugun neurrian, obrako lehenengo minutuak beti izan behar dutela gonbidatzaile, bai? Sistema edo lenguaia berri horren kodigoa zein diren partekatzeko publikoarekin bidaia elkarrekin egin dezagun, ez balitzateke momentu hori egongo, oso disparatua izango litzateke lenguaia, edo batean gertatuko litzateke zerrez ulertzea, ez orduan saiatzen gea hori lantzen hasieran eta gure ganatzen publikoa eta behin ja sistematxo hori edo lenguaia hori eraiki dela, behin lurra esaten dugu, ez? Lur hartuta, hortik egan egin dezakegu nahi dugun lekura, ez? Eta gero aipatzea esan duzun hori, bai dago tendentzia bat, gero gu tendentzietaz eta egia esan, gero konturatzen gera, rebisatzen dituguna pixkat aurreko obrak, ez? Ez dugu ere deliberatuki edo nahi egiten. Gero badago faktore bat oso misteriotxo antzerkian egiten dezula, pentsatzen dut musikan eta beste arte askotan ere, egiten dezula, ezakit zenbateraino aukeratzen dezun egiten dezun hori. Esan nahi dut, hasten zerala eta beti historia... Eraman zaitu horretara, ez? Bai, eta hasten zera, zerbait ezberdin jengo dugu, eta nahi gabe zerbait badago tendentzia batzuk, historia mota batzuk, kontatzeko mota batzuk, horrea zoazena, ez? Eta bai konturatu gerala koro tragikoaren ideia edo dela antzezle taldea, narratzaile edo kolektiboaren ahots gisa oso indartsua iruditzen zaigu kontatu nahi ditugun historietarako. Eta horregatik da, aipatzen duzun hori askotan gure antzezle denak goltzan egoten dira, eta elkarrekin kontatzen dute historia hori. Beste elementu da zer kontatzen dezuen, nola, nik badaukat hor, uste ikusle gehienok ikusten du horari bat, baita zuen gure bide galduak, edo zaldi urdinan ere, nolabait gure iragan kolektibora etengabe, nahi gabere edo nahita, baina dei batzuk badaude hartara, ez? Eta behar bada, baten batek errez esantzeke, behar zuena igual antzerki politikoa izan daitekela, guain kontan gaia gehienea zabaldu dena droga da, baina ez da droga da, kontestu historiko-politiko konkretu bat, ez? Baina gidoi egintzan lantzen dituzen historia, belaunaldi ezberdineko arteko horietan, eta nola kontatzen dituzen horretan, norbaitek esan dizue antzerki psikoanalista egiten dezuela? Ze ni aurrekoan Frankoren hilobari gutuenak adibidez, esan nu, psikoanalistarena juita bezala izan da. Ez dizu inoiz horrekorek, antzerki politikoa bai, izan daiteke, baina uste gehiago dala gure memoria kolektibo horretara iristearena, ez? Ez diat, sekula esan, baina orain ulertze izut esan nahi ezuna hori, ez? Nolabait askatzaile edo terapia punto bat edukien zaketela gure lanek, bai pentsatzen dut zergatik, esan dizuen bezala, ez dut uste egiten ditugun nahi ditugun antzeslanak, baizik eta ahal ditugun edo behar ditugun antzeslanak. Zer gertatzen da, justo hiru konpainiak uste dut horrek lotzen gaituela bereziki, gero antzerki lenguaiek eta bai baina baditugun inkietudeak edo, nahiak, zer behar dugun kontatu eta hortan nahiko pareko ibiltzen gera, ez? Eta normalean barrurako ariketa egiten dugu. Eta hortik jaiotzen dugu antzeslanak. Esan nahi dut, zer kezkatzen hau? Horregatik gure bide galdu gure antzeslana edo arrastoak, gerra zibila.
edo hori, politikoki gure bide galduaken, kolektiboki gizarte utopiko bat eraikitzeko nahia eta zaitasuna, trantsizioko garai horiek. Gizarte berri bat. Bai, hori guztia ez da jaiotzen modu politiko batean, gero bada politikoa, kasi, arte guztia da politikoa den neurrian, baina ez da deliberatuki ontaz hitz egingo dugu baizik eta kointziditzen du, guk berez dauzkagun kezka direla, ez? Gai honei buruz, gure bide galduak, horretan transizio garaia do, oso gogor bizitu zen, eta gure haurtzaroko memoriak eta horrazkenean, gure bide galduaken nire amaren historia kontatzen genuen. Gero arrastoaken edo abar, nire amona hiltze hartzegola, gerra zibila teatzen zen etengabe esan nahi dut, guztiz personala, eta terapeutikoa guretzat bertan dela, esan nahi dut, askatzailea edo guk sumatzen ditugun estalita edo isilduta dauden hainbat kontu Euskal Herrian asko dauzkagula, borborka hasten zaizkigu barruan, esan ostras, eske hontaz hitz egin behar da, edo nahi dugu, edo osongi etorriko litziguke ulertzea ze letxez gertatu zen. Zergatik ez den hendikan jendea lurrazpitik ateratzen eta barrez. Eta Zaldiurdinaren kasuan antzeko zerbait zen, drogen kasua eta barrez, beti gai bezala droga oso interesante iruditzen zitzaigun, dakanik oso poliedrikoa den gai badelako, horrek zailtasunak ere ekarriko zizkigula bagenekien, baina nahi taldeko 3, urko mirenetan nahi horretakoa gara, eta 3 konpartitzen ditugu oso memoria fuerteak, heroinak, hain gogor jo zuenean garai horietan gure herrian, eta denek ikusi genituen milaka xiringa lurrean, hildako gazteak non nahi, eta bazen gaia hitz egiten hasi ginenean, bazen zerbait, batean, lipusek edo fustarrek eta ostras, guk ere konpartitzen dugu, gu garai hori ere hola bizitu genuen Iparralden edo Bizkaian, eta esan genuen, ostras, guazen gai hau tratatzera ez. Bai, hori da. Ondo da. Bueno, bukatu horretik oso gustora gaude, baina bukatu beharra dago. Ez dute aipatu gabe utzi nahi, Oier Zúñiga eta Edurne Azkarate, beste aktore eta zitzitea, aski ezagunak zarete gehienak ez, baina uste dut oso paper zentrala eta garrantzitsua dutela, eta niretzako mi ez nahi antzerkizalea morratuan, ezako oso sorpresa txigina izan da, hauek zuekin batera ikustea. Zer muzkoa izan da esperientzia zuek horro ja oso belaunaldi ezberdinak elkarrekin zabiltzatelako lanean, ez? Bai. Opari bat, beti. Kasu honetan gainea, Zaldiurdinean gaztei buruz eritzen genuen, eta gazteak martzuten bertan. Eta bestela ere, esan nahi lanerako eta bar, aire freskoa, ikuspegi ezberdinak, lan egiteko forma ezberdinak, beti dira oso osasungarriak. Eta aipatu dituzun bi aktoreak ekarri duten poza eta ekarri duten artea, ze gaina jende oso prestatua dator, eta gauza asko dauzkagu ikasteko, eta egia esan gozada bat izan du. Ondo. Nik antzeslan bukatu eta berela txio batean aipatzen, ze suertea gure euskaldun ona, ez da euskeraz dalako zuen antzeslana, bikaina dalako, baina gainera euskeraz, ze suertea daukagun, eta euskalduna ez dana ze galtzen duen ere, gure alde da hori, ez? Baina eskerrik asko eta segi fin horrela, Endaian, Lasarten eta hurrengo urteko beste maldi guztietan. Mila esker konbidatzagatik, Zaldiurrinari buruz hitz egitea eta bidean ikusiko gera. Hori, espero. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.